Arratsaldeon. Kaixo. Zer diozue? Pues hemen, osasunarentzat eta hori badago janari ona eta hori? Dudan guztia oso osasuntsua da, bai? Elikadura, produktu ekologikoak dira eta elikadura osasuntzirako. Denbora gutxi daukat hori baskari egiteko eta hori izango dira ona, Bai, pues hauek. Hauek arroz pixka bat prestatu eta gero edo kuskusa ere baduzu aukera sartzeko eta holako txitxirioa. Jakita batean saltzeko adibidez. Ogi integrala eta mermelada, azukrerik gabeko mermelada. Ere importantea da osasunarako azukrea kentzea. Bai? Orduan azukrea mermelada daude gozatuta zagarrarekin. Ez daukate azukrerik. Orduan, gauza guztiak ekologikoak dira. Denak ekologikoak dira. Hori euskaraz ekologiko bezala, ez? Euskara ekologikoa! Gauza txiki batek ez du mundua aldatzen. Baina gauza txiki askok gauza handiak lor ditzakete. Alda dezagun mundua gauza txikiarekin.